Eta iragarri bezala, tamalez beste lan gatazka bati buruz mintzatu behar gara orain. Zorionez, nolabait esatearren, ez dauka beste Padres de Judioko edo Tubos Reunidoseko izaera hain bortitza, baina hala ere, garrantzitsua da, bueno, testu inguruagatik eta dauden aurrekariei erreparatuta, ez? Orduan, Tubacexeko gaurko lanustari buruz mintzatuko gara, Endikarretesekin, kaixo Endika, esan moduz? Kaixo, ondo. Labeko ordezkaria, ezta? Bai, Lanustaren dehitzaileetako bat. hori da. Eta hasteko bi orduko lanusteak txanda bakoitzeko, ze moduz momentuz balorazioa. Ondo, jarraipena ia erabatekoa izaten ari da. Enduta, pues hori, eventual batzuk edo. Eta oso ondo, momentuz, pues orain kontzentrazio egiten ari dira porterien atarietan, fabrikaren atarietan, eta bietan, Paia Murrion eta Benagil Audio. Eta, bueno, momentuz ondo doa. Mhm. Eta, bueno, zeintzuk dira berriro kalera ateratzeko arrazoiak, ze lan aipatu dugu, badago testu inguru bat nahiko garratza zuen enpresan, 2021 bateko greba mugagabe luzea eta bortitza. Eta gaur, apur bat, déjà vu sentsazioa zegoen ataritan, ez? Baina Bai, egoera ez da bera. hori da, egoera ez da bat ere berdina. Azkenean, pues hori, hitzarmenaren negoziazio betean gaude, bueno, betean, egia esan blokeatuta dagoen negoziazio betean, baina, bueno, azkenean ezin dugu asko eta hortik gatoz, testu inguru horrekin atera gara kalera, ordutik ditugu adibidez soldatak izoztuta, eta orduan, pues hori horrek ere eragina dauka oraingo negoziazioetan ere bai. Mhm. Zehazki, bueno, zein da egoera, oker ez banabil, duela urte bete baino gehiago hasi ziren negoziazioak Urtarrian hasi Mhm. ziren negoziazioek. Lan hitzarmen hobea lortzeko, baina ez da aurrera pausurik egin Ez, akordioa enpresa lortzeko. aldetik, pues azkenean, pues hori, sindikatu bakoitzak beren plataformak aurkeztu zituzten, eta zuzendaritzaren aldetik ikusi egin dena da, pues hori, aurretik atera zuen beraien plataforma edo proposamena, bueno, astakeria hutsa, eta joan dira, pues gauzak alde batera uzten, baina oraindik ere proposatzen dutena, proposatzen dutena, momentuan hitzarmenean idatzita daukaguna baino okerragoa da. Orduan, horrekin gaude. Urtarriletik, 2025ko urtarriletik hasi diren negoziazio batzuk, eta ondorioz ja, beste urte bete gehiago daukaguna soldata izoztuta ere bai. Orduan, bidegabekeria da horren beste luzatzea negoziazioa langileentzat, eta gainera, pues, hori iristeko ona eta blokeatuta egoteko ez dutelako gehiago eman nahi esaten dute. Orduan, behintzat gure sindikatuak esaten dituen edo jarrita dituen helburuetatik oso urrun daude beraien proposamenak, eta horrekin atera gara grebara eta paroetara. Aipatzearren, pizka txuleta daukate ez hasteko bat ere ez, baina pues, esaten duguna, erosa almena berreskuratzea, ze hori oso garrantzitsua da, izoztuta daukagu 2021 batetik soldata, izan dugun KPI-aren igoera izugarriarekin, kontutan hartuta, eta horretan gaude. Lanaldia murrizteko helburua daukagu ere bai, kontutan hartu behar da, beste 5 urte hauetan, 2025 arte izan dugu jardunaldi igoera bat, bere garaian sinatu zen akordioaren gatik, baimenak arautu behar direla, enplegu bermea ziurtatu behar da, ze gero eta gutxiago gara hitzarmen barruan gauden langileok, eta enplegua zerbait ezinbestekoa da, enplegua bermatzea ezinbestekoa da gaur egune aurrera egiteko enpresa moduan ere bai. Gero, balioa aniztasuna, hau mugikortasunarekin zerikusia dauka, mugikortasun itzela flexibilitatea horre izugarria aplikatzen ari da enpresa, eta hori arautzea nahi dugu eta mugatzea. Eta honekin batera ere titulartasunak eta hori sustapenak ere areagotzea, pues beste aurreko puntuarekin ere erlazioa daukana, eta pues ez daukagula inongo
inongo sustapenik gaur egun postuen artean, eta bueno, pixka bat hori da Mhm. laburpena, eskematikoki. Eta gaurko lanuzteetara heltzeko, egin duzue sindikatuok, egin dituzue lanketa batzuk, ez? 2021ko greba izugarri gogorra izan zen, eta bueno, arrakalak daude sindikatuen artean, eta Mm. bueno, baina egin zenuten pasaren astean, oker ez banabil, edo duela bi aste, bilera bat, ez? Bilera ireki bat, apur bat langileekin jorratzeko, Batzar orokorra, bai, bai, ja bete izango da, bai. egin Mhm. zela, bueno, 3 aste. Eta bai, azkenan lortu zen, kontutan hartu behar da batzar orokorrik ez genuela izan langileona greba guztian zehar. Beraz, nire ustez eta nire sindikatuaren ustez aurrera pauso handia da, non batzar orokor bat egitea, non langile orok planteatu dezake nahi duena, eta entzun dezakete sindikatu orok eskaintzen dituzten gauzak eta proposatzen dituztenak. Eta hortik, pues, hori aurrera eraman zen, pues, blokeoa, ez, negoziazioaren blokeo horri aurre egiteko, ere bai, eta, bueno, pues, horre ikusi ziren gogoak, eta nondik zebiltzan pixka bat langileen nahiak, eta ardurak, eta kezkak. Eta horri buelta bat emanez, pues, beste negoziazioaren bilera bat egin zen zuzendaritzarekin, eta hortik ja ikusita, ez zegoela gehiago ematerik enpresak zuzendaritzak ez zuela emango gehiagorik, ba, orduan bai ja hasi ziren mugimenduak eh, mobilizazioak egiteko, eta ea nondik norakoak, eta hauek ditugu lehenengo mobilizazioak eta paroak. Mhm. Eta gaurko emaitzak ikusita, ez, esaten duzuenagatik, ba, jarraipen nahiko zabala, gutxienez hasierako bitxandetan, eta ez dago susmorik hori aldatuko denik gauez. Urrats gehiago egiteko ideia daukazu eia mai gainean, edo eztabaidatu behar duzu. Hombre, hemen azkenean kontutan hartu behar da gaurko paroak gehien bat izan daitezkela ikusteko non dagoen ez, plantillak hor negoziazio horietan parte hartuko duten sindikatuei eta komiteari babesa emateko bezala, ez? Orduan ikusita babes hori badaukagula eta guzti hori, ba, orduan ikusi beharko da, horrek indarra ematen dizu eta ikusi beharko da zuzendaritzak ere zer ikusten duen Mhm, paro hauekin eta benetan interpelatua sentitzen den eta aurrera pausoak emateko prest dagoen. mhm, Ze hor dago azkenean kakoa. Nik uste dute plantillak badakiela zer nahi duen eta gogoz dagoela eta zuzendaritza izan beharko da pausuak eman beharko dituena eta buelta bat eman guztioni ze planteatzen ari direna ez da iristen, ez da hori orain sinatuta daukagun hitzarmenaren idatzita dagoenari. mhm. Beraz, Eta azkenik eta amaitzeko, uste duzue zuzendaritzak asmoa duela hori aldatzeko, edo nolabait gatazkara heldu beharko zaretela, edo estrategia bat da apur bat luzatzeko, nola ikusten duzu bueno, zuzendaritzak hau asuntoa? hau hasiera bat da, esaten genuena, zuzendaritzaren mugimenduaren zain gaude eta mugitu beharko dela argi daukagu. Azkenan beraiek ere esan gute azkenengo eskaintza dela, hori horrelakoak entzun genituen ere greban zehar, greban egon ginenean 2021 batean, eta azkenean pues, behartu genituen ere langileok behartu genituen beste aurrera pausu bat emateko eta beste pausu bat emateko. Orduan kasu honetan ere uste dugu hau dela bidea, presioa egiteko bidea eta langileria aktibatuta Mhm. izateko bidea ere bai. Oso ondo, bueno, orduan, aukera dago, berriro, lantegietako atarietan ikusteko. Aukera dago. Bai, bai. Aukera dago orain ere, beraien estrategiak lantzen ari dira, esaten ari dira lanik ez dagoela eta bar. Baina, bueno, badakigu beraiek daukatela hori mugitzeko kakoa eta gitza orduan beraien estrategia ere mailan jarri dute eta pues gurearekin jarraitu beharko dugu. Ikusiko dugu Hmm. noraino mugituko ditugu. Ondo, ba, esan behar dut, espero dugula zuek elkarrizketatzeko beharrik ez egotea, Espero etorkizunean, dugu, espero dugu. ze orokorrean ez da gauza
honen ondorioz, baina egia da, bueno, borrokak aurrera egiteko beharra badu, bueno, nola ez, egingo dugula jarraipena eta berriro deituko zaituztegula. Ados. Orduan, mil esker etortzeagatik, gainera harrapatu zaitugu lan Zuei. apur bat izan da apur bat lapurreta eta bahiketa, orduan Bai, bai. eskerrik asko etortzeagatik. Bueno, eta amaitzeko elkartasun guztia Maderas de Llodio eta Tubos Reunidoseko langilei eta eutsi goiari. Mhm. Bai, ez dut beste aukerari duten. Mil esker handika, mil esker gaur gurekin egon zareten hoi. Gogoratu, aiaraldea.euseko atariak ez duela izten, ez asteburuan, ez jaiegunetan, orduan. Gertatzen diren albisten berri emango dugu bai, webunean zein gure sare sozialetan, eta hurrengo astean berriro hemen egongo gara, ziurrenik tamalez lan gatazka batzuk jorratzen, eta nola ez, eskualdeko udalen baten albisteak jasotzen. Orduan, hurrengo ostegunera arte zaindu, eta hemen topatuko gaituzue.